Bilbon lehenengo ez daki, porque daukat nahaztuta, beste buelta asko eman nuen. Eta gero ja nik uste dut, ez daki noiz, baina hasi nintzen herri gazteria arduraduna, baina ez ziguten, niri behintzen, nik ez daukat idearipez ordaintzen zigutenik, Ni badaki, que vivía Mazarredo etxean, obispa hobena, han, gera despatxoan, y me quedaba por allá las noches. Izten zuten porteroak, eta ni barruan gelditzen nintzen. Eta jaten nuen, ogia da foie-gras. Se me puso el estómago así, hinchao. Ogia da foie-gras, jaten nuen. Eta harreman handia neukan Rosamarirekin. Eta, klaro, gero, zerbait diru eukiko nuen, porque gero herrietatik, kostaldera, Lekeitiora, Ondarroa, ez tekizen, autobus askoeten nintzen, baina, klaro, eta gero etxeetan gelditzen nintzen. Eta etxeetan lo egiten nuen, eta jan da dana. Baina nik uste dut hor soldata desde luego ez. Bilbon, gero, etxetik kanpo, nengoenean, joeten nintzen, noizean behin, gurasoak ikusten. Claro. Eta nire aita esan zion amari. Bego, zer moduz, dana ondo, dana primera, dana ondo. Eta nire aitak esan zion amari, bego, gozea pasatzen du. Zerbait? Bai, begira nola jaten duen. Denetatik eta gustora. Osea que, bai, eta gero, klaro, hortik, ez dakit, dirua. Harreman handia neukan Rosamari Arzarekin, Rosamari ja euskaltzaindian zegoen lanean, eta berarekin harreman handia neukan. Eta gero, herrietara joateko autobusa, eta gero herrietan, etxeetan, militantein etxeetan lo egiten nuen, eta... Noiz arte zagoz herri gazte gutxi gora bera? Denbora gutxi egon nintzen, baina oso... Denbora gutxi. Urte bete eta piko, 2 urtera ez dut uste helduko zanik, Eta oso garrantzitsua zen, porque euskera aldetik, kasi, ni ez negoen ohituta euskaraz hitz egitea. Naiz eta, bueno, tartean egon nintzen Areatzan, euskara ikasten, taberna batean, eta horako gauzak egin dituen, baina... Eta gero herriak ezagutu, herri arazoak, euskal kontzientzia ere, bueno, aurretik ere, porque aurretik hori gutxi gora bera landu nuen. Eta ja hortik alde egin nuen, eta sartu nintzen lantokietara. Lantoki, de peon.